batez ere zeitzik jendiai edo askori etzaien jaza gustatzen. Ze hori bai, hori ulertu dezaket, baina nik uste zaiatu inberdela, eta aukera bat eman bertzaio. Jazta, gainera jaza oso aberatsa da, eta oso zabala, eta nahi eretzeit jaz guztia gustatzen. Orduan, ba, bueno. Egon nintzen pixkat, hola, ba, ikerketa txiki bat iten, ez ia zaitxik jendia jorokorrian etzaion jaza gustatzen da. Arrazoi nagusienak izan dia, edo izaten dia, ba, oso zerebrala dela, legia, ba. Ulertzeko zaila dela, ez? Osa, oso komplexua, oso aspergarria izan daitekela. Hau bai, aspergarriarena, klaro. Ez gau da, depende, zer entzuten dezu, ez? aspergarria izan daiteke, ez dezulako ulertzen. Ze hori hau ere askotan gertatzen da. Orduan, ba, bueno, baina, bueno, hori esaten dute askok. Aspergarria dela. Eta beste batzuk, ezin daitekela ez dantzatu ez abestu. Eta, honen oso kontran, no? Ezin daiteke dantzatu ez da abestu. Abestu dana abestu daiteke. Banik esan behar nizun, dantzatu dana dantzatu daiteke. Bueno, baita, eh? Edo zerrez nire kasuan. bueno, bigarren kafeko koreografiarekin nahiko ondo aste honetan, eh, Julen? Jarraitu, Maialen, jarraitu. Bari, nik uste abestu dana abestu daitekela. Gauza batzuk errexo dia abesteko? Bai.